Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez zur eta lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean zerri sektorearen inguruan solastuko gara eta horretarako Isidro Bazterrika izanen dugu gurean. Bera badakizue zerriekin ere lanean ibiltzen dela, Porc de Oro lehiaketan ere sariren bat lortua da eta berak balorazio orokor bat eginen digu. Zerri sektoretik ondotik ardi esnearen sektorera pasatuko gara eta gurekin Julen Arburua, Kortariko Bordako gasnategiko mutila izanen da. Berak ere ardi esnearen sektorearen inguruan balorazio bat egingo digu, nola joan den denboraldia eta nola dabiltzen gasnategian. Eta azkenik saioari amaiera emateko Jorge Oteiza eta Josu Sarobe albaiteruarekin egonen gara eta beraiek sase ardien inguruan balorazio bat egingo digute, azalduko digute nola koa den arraza hau eta arraza honen nondik norakoak. Saioaren hasieran esan bezala, oraingoan batipat zerri sektorearen inguruan solastuko gara eta horretarako gurekin Isidro Bazterrika dugu, jundarra, eta bera esperientzia handia duna haziendakin, zerriekin, denetarik ibiltzen da hor lanin. Tala da, ez, Isidro, ezakite zuen kasuan diversifikatzen duzue pixka bat, ez duzu hazienda mota bat bakarrik, hazienda ezberdina duzue, pixka bat okarrago baldin bada, bestekin konpensatzen du, eta zerrien kasuan ezakit jau da aurrera doa ze balorazioetan alduzu nola dagoen zerri sektorea. Zerri sektorea urte oso txarra izan du da, orain ematen du buelta eman duen oso txarra, izarrik izena arras bajo ondu da, eta izarrik izena bajo gotekin txerrikumia, guk ateo bardun txerrikumi txiki hori merkatuan pilega dago, eta horregatik preziokin borroka nahi dire saltzen dutena, guk marka batekin Pio Navarro horrekin pixko defenditzen ari gera, baina alere oso gaizki, oso gaizki. Maten du buelta eman dula, izarrik izena goratu da, eta orain ja granja handi hori berak izentzen hasi dire eta ja ez da hola inbeste txerrikumi merkatuan eta maten du, mejoratzen den. Zerrikumi ez dakit, batipat gabonetako eta behar bada goratzen da, ez pixo bat demanda gehiago izaten da, urte osoan zehar eskaera hundirik ez da izaten, edo zuen kasuan zerrikume beresi hori bandikan txiki-txikia dela eta labin jateko eta aitzko xo geratzen da, jatetxek eta behar bada eskaera izaten dute. Bai, batez ere guain, udapartian maten du salida goekio dago ja, ikusten da. Eta gero txerrikumi beresi hau, ja honek merkatot egine dauka eta saltzen da bere prezio hortan, baina justo oso gaizki, denak gabiltza estotzen, erosdunak badauka nahi duen guzia, baina bestek txerrikumi klasi hori ez da txerrikumi bera, eta horregatik zerbait defenditzen ari gara zerbait. Zuen kasuan, irtera ematen duzu zerrikume guztieri, edo izaten dire astek edo hilabeten bat, badutut hemen pilatuak, eta ez da eskaerarik, eta kostatzen dela tatzea. Ez, gore kasuan guk tratante bateri ematen digu, eta arek badauka bere salida, berzenaz kongelatu egin, pentsatzen dut kongelatzen dula, baina zerri beresi hau ez, hau badauka salida. Justo, baina badauka, eta beste zerrikumi normali nahi dena, prezio bajatzen da, eta gu prezio batin gauden, urte guzien peso berdin batin, eta ikusten dugu usten du noez, eta hor defenditzen gara zerbait. Eta hortan ez dagona, nahiko larri, eta diru galtzen ere hilaute batzutan haiko dira. Zerrien kasuan ere zuek ez dakit, zerramako puru aldetikan eta pixot tamaina hartu duzue, estabilizatu zate? Bai, gu betiko granja txiki bat daukiu, eta ura beteta o erdi beteta eukizkeo, horrekin moldatzen gara, eta eskoazi haunditzera, haundi asko, hauniz dago, haundia, beraz salidik ez daukana, eta diru galtzen, eta granja haundi horik ikusi da, denak itxi dire, edo joan dire haundigu batzun eskudeteran, eta oain marxatzen nahi dira, baina oso gaizki, txarrik izenen asuntu oso gaizki. Zerri ere bazkatu behar da, bazka aldetik handa, ezagit garestituta, pensua, nola, zer emate duzu bazkatzeko? Hortan, aurten urte hona dugu, pentsuak merkatu indira, eta pentsu merkatzekin guk ere beti margen gexo daukagu, eta horrekin beti defenditzen gara hoekio, eta ez da joan dela 2 urte, 3 urteko prezio, pentsu, garestio zan hartan, ez dago, eta hori nabaitzen da, Dugu galden guzi etxetik ateratzera egiten dugu bazka, txerriekin ezin daunitz, pentsu behar du, baina berde dela, edo erromolatxa dela, edo alden guzia eskulana badu, baina egin, eta zerbait ateratzen da.
Zuek gero ez da profesionalagoak zarete, eta hor daude datuak, zuen ikuiluko datuak, eta datu horien inguruan beti ere izaten da urtero lehiaketa garrantzitsu bat, ez? Pork de hor deitzen den hori, ez? Udazken aldean izaten dena, pixka bat nola izaten da eta nola hartzen da parte hor. Hor ITG egon behar duzu, ITG badauzka gure datu guzik, eta ITG bialtzen datu horik por horrata, lehiaketa hortara, eta hor Naparua oso ondo ibiltzen da. Baina leheno hobeki, orain badaude bertze regionik ere, bertze komunidadiok ere oso fuerte ikasi dute, eta orain gerote gutxio joaten gera, badirelako kompetentzia handia dauke gulukoz. Bere garaian ere zuek sariak lortuak zarete, ez? Bai, gai batean ikarri gintuen, ja urtero ibiltzen ginen hor punta-puntan. Gero esplotazioa txikiak gutxi gelditzen gera, eta gutxi gelditzekin, beti sariketa tokatzea arraxagoa da. Bai. Zuek adibidez herri sektorean, hasi zinetenetik gaur egun arte, zertan ikusten duzue mejotu zaetela unitz? Txerri bakoitzeko umea urtien gehien da hortan, txarama bakoitzeko urtian hainbeste txerrikin atera edo gutxiago. Eta lehen notik ikeagarri razak kanbiatu gara, karri jote razak ITG konsejatu du hau ekarri. Eta bai, lehen 22-3 txarama urtian oso ona zan, orain 30 gora behar da. Eta hori asko da, eta hor kompetitzko zaila da. Eta gehiago gu bezala baserritarrak ezkerrenak gabiltzan xerri esplotatzen atope gu normalien uzten dugu bere zelu etortzia, bera. Ez hor dabiltza dena eta dena abase de inektatuta eta ez da ezer, baina indizien txiki bat inaustu eta bero harrapatu eta ez, gu normalego ibiltzen gara eta ja izautu gara gutxio ateratzen dugula, baina nahi dugu gola segi, naturalago da eta horko bideo hori nahi dugu segitu. Eta zerriaz aparte, bauzua zinda gehiago, ez? Baserrian, zea zinda izaten duzu, Bai, hor saiatzen gara bastante ongi ardiakin baitu urte batzuk onak, hor ere mejoratu gara pila bat, aslanan sartu gara, kontrolatzen diote esnea ardo ekoitzen ariak, inseminatu eta pila bat mejoratu gara esnea ateratzeko litruk ateratzen, eta hortik dugu biderik onena ardiakin dugu aspalditxo. Gero, jan asuntua, hemen kanpuak nahiko baitugu, momentu nahiko biltzen dugu, eta horrek ere egiten du ez du erosi berrik, eta hortik ateratzen da baserrikin bizimodu, joan den 2 urtiotan, behin bezin ongi dago, hortik atezko, lurra behar duzu haunitz, aukera. Zuen kasuan, esne hori ardilena nora saltzen duzu edo? Guk Zumilako lizundo horreri saltzen digu aspaldik urtean hasi bazen hasi, eta hor segitzen dugu, eta bera ere fuerte dabil, eta hor pentsatzen dugu segitzia, min baserritar batzu bagara, eta pentsatzen dugu hor bere garanja txiki bat egiteko idea, eta segituko duela, eta guk ere segituko du aldeun bitaztian. Hor ere ardilak aipatu duzu, baina afizio ere izugarria aritako duzu, ez? Badakigu lehiaketetan da hor fuerte biltzen zarela ere, eta gustuko gaituzu ariak izate ere. Bai, baina lehen gehiago, orain ja bagoaz razatara, baina razatara ez itxuraz. Gehiago esne kalidade eta esne kopurun gatik goazi, eta orain hainbeste ez dugu begitzen ari da, ardi honek hau dago esnen onena, oneri ari on bat kruzatu eta ateratzen dena, eta hori ez da itxura galtzen du. Eta zerriak, ardilak, zea zendagiko? Behi gorri batzuk, 10 bat behi gorri izaten jugu, bertze belartzak harta jateko eta bihar jugu. Eta hor da biltza ebrik ere, Pirineikan sartuta gaude, baina areitxi asuntu saltzen du ederki donezte ben, bertan, partikular ere behaunitz. Naturala egiten dugu eta nozpaitere aida jendia guartzen, hau dela janari gona nundik lortzen den, nola arroltzetan, nola garagin, nola esnen, nola txerrikemetan nabaitzen da. Bai, esplotazioen txikiok desagertzen den egunian kalidadi desagertuko da haunitz. Horun, tamaina pollito duzue, bai zerriak, ardilak, aragizko behiak, dana kalitatezkoa, salmenta gutxura bera aseguratua, eta zuk aipatuzun, ez? Gakoa hor dagoan beste azienda desberdin izan da, asko egiten du ere bazka izatea. Eta guantxe bertan hemen belartan ikusi zaituztegu, bolo batzuk egiten, bazka asko egiten duzu etxerako? Bai, ez du jauz erosten, lau fardo lasto, eta ekere kasi guti, eta bestia pentsua, baina alden guzia belarretan.
Leno bete belarra zaten gion eskaz, azin da orain, kanpo haunitz da sobratzen, eta baserritar haunitz aigera uzten, porque ikusten dugu mindik 10 urtera hau ustu behar duela, bai, eta pena bat da. Eskerri jarraitzen duzuen batzu, olako belegaiak eta garbi mantentzeko ez, bestela dana hasiko zen isten da itxusi. Bai, ikusi dago, min sasia nola heldudan goiti bera eta etorriko da uneaino. Guain gauden toki hau, guainik ikusiko da sasi. Ez bada oso kanbiatzen, hau kanbiatzea zaila da. Bazka aldetik bestela nola joan da denboraldia pixka bat, nolako bazka, atera duzu horten edo? Horten, bazka haunitz bildu da, pixka zakartu zaren lehenbizikoa, baina haunitz, 3. urtia ona dugu, ona, hemen, Ituren eta Malarrekan eta Baztanaldian ere ikusten dut baietz, eta bai, urte onak, ez dugu gehiago eskatu behar. Batipa zeiten duzu ezuek, bolotan idorra biltzen duzu beti edo? Ez, fardotan egiten du ardiendako, lehengo manejuan baitu ikulu kuadra zarra baitu eskulana da, ana, goiko baserrien egiten du dena fardotan, hemen bolatan transporti eta raxo belditzen da, eskulanare gutxio dauka, eta gola moldatzen gera. Batzutan bolatan, beste fardotan, eta dena. Baina behintzat urtean kantitate unitz ateazkero, negua aseguratua eta lasaitasuna pixoat, ez, bazkatzeko ezin da. Bai, hortai, bazka asuntuetik eskerrak min badugu, zemaitu egiten badakit ez dutela, eskaz dutela, eta hori problema hundie da, bazka erostri otomazara, adios, zure benefizioak akitzen dire. Silo ere egiten duzue? Bai, bazka silo egiten du, hau bolatan, dena bolatan. Oso arraxa da itxeko, goizi egiten duzu, gero bigarrenak kosti egin du, hau 3. daia, eta holk urtiak gutxiten izaten dire. Dena da, lemiziko korti hori goizi egiten delakoz, bolakin egiten alduzu, sekatu zinduzu egin, eta horrengatik da dena, makinariari esker, aigera bazka nahiko biltzen. Aziendari bestela zer gustuko izaten du idorra, siloa, denetarek, segun azienda? Silo hon bat egiten baduzu onge egina, hora da onena. Azienda gizendu, nola esni eman, dentako, Baina, ezin duzu egin, egualdiek edo belarra pasatu da. Badago historia bat hor luzea silun asuntuan, baina aigera zertatzen urtiakin ikasten aigera gure hortan. Hemen hartu ezin dela unitzein, ez? Hori pena ere, ez? Bai, harto silua aida egiten, baina bato bi, inorik esnebiako gehiago dira ardian dakotakuk ez dugu behar, eta lan aldetik ere gorra da, harto lana, makinari lana da, baina igual da gorra da, eta lur lana hori dena utzita daukigu ja. Songi, hor ikusten zaituztegu handikan bauzula pixo belar gehiago biltzeko, bolua siloa itxeko, zaitugu denbora gehiago galduarazi nahi, eta eskertu nola ez, lanean zaudeten bitarten pixo bat patxada hartzea gurekin solasteko, eta ikusentzulek ere eskertzen dute, eta horrela xe, udauna izan, da ondo segi, mila esker. Bale, zori ere bai, agur. Oraingoan, ardi esne sektorea solastuko gara, eta horretarako gurekin hartzai eta gasnagile gazte bat, Julen Arburua Jorabideakoa, eta badakizu berak hortariko bordakoa dugula. Eta Julen, esate galdugu pixot, beti irrifartxu biltzen zara, baina guain gehiago ez, kontuten izan daia, gasna denboraldia bukatu zuela ez? Bai, guain, nabari zaigu irrifarra, ganden laumetean akitu ginen, abuztuak 13 utzi gintuan antzutzera eta lasaisago. Noiz bukatu abuztuaren 13an eta noiz hasi zenuten? Lehendabiziko gasna egin ginen abenduan 5ean. Hasi ginen 3an deizten eta 5ean hasi ginen gasna egiten. Orduan hor badire hilabete kuadrilla bat eta gasna egiteko esnea behar da, ardi esnea behar da, eta ardiak ezakit zentratu ezia ardia eta ardiak ematen duen esneaz nolako denboraldia izan du da? Denboraldia hau izan da arrasona, aspaldiko urtetan izan den oberenetaik, neguak ere lagundu zuen haundiz hasieran, ez zuen batera hotzekin, ardi kanpoan bilotxak enduta oini deiztentare ibiliginen egunez kanpoan atatzen zirela, eta gero uda berritiko guain arte izan da bazka beti torri da, eta aski kanpaina hona bai. Orduan, bazka etxeko izan da beti esaten dena, ez? Etxeko bazka eta hona izan ezkero, esnean sumatuko dere, ez? Bai, aldea dago, beti albezain hona inezkero, esneare gero kalidade hobekoa da gasna hon bat iteko. Negu hotzak orduan zaizueko meni, ez? Negu hotzak eta lurra eta horma eta iten dulikan zuentzako kalte? Bai, margena beti kanpotik erosi behar duzulako, eta margena txikiago delako, eta kalidadeak ere ez delako gauza bera, etxeko produktu egiltzen duzu edo erosikoa.
Normalean erostea suertatzen delikan ze bazka erosten duzu edo? Gehiena erosten dugu festuka eta luzerna pixka bat. Eta gero etxeko soroakin hortxe ibiltzen gara. Ez du gaunditz erosten, Etxeko soroak pixko bat ere igual idortzen duzue, gero negurako tola edo ez kanpon ibilita? Bueno, ibiltzen dugu kanpoan, alan, eta gero etxean neguko iten dugu bola bai. Bai, bola idorrak. Orduan beti ere sumatzen duzu etxekoa dana izan ezkero, hoekio, esneo bila izaten dela. Bai, bertan bildutako belarra da, eta nahiko alturan gaude, eta bazka nahiko fina da, eta gero gasneire ematen dio bere zapore ona. Kortariko borda gasnategia ez egite zenbat urte martxan patu zenutela Julen? Gasnategia bigarren kanpaina aurten. Bai. Eta, bueno, pixka bate hasierak zailak izaten dire, pixka bate tamaina hartu behar da, eta, bueno, tamaina hartzeko esnea behar dela badakigu, baina ez da berdin, ez? Esnea unitz izatea edo gutxo erazok duzuen hartaldekin eta behar izaten duzuen esne kopurukin moldatzen zarete edo nola zabiltzate? Bai, bueno, iaz izatzen lehen dabiziko kanpaina, eta nahi eta gutxiago produzitu ginuen, beldurrakin gero salduko teginuen, ez zen salduko, merkatuarek usin martzen nola mohituko zen, eta saldu ginen dena, egon ginen 2 hilabete gazti gabe, eta aurten indugu desente gehiago, eta momentuen aski ongi saltzen nahi da. Hartalde aldetikan, moldatzen zarete duzuen hartalderekin, hartalde hunditzen nahi zate? Ez, mantentzen nahi gara, zerbe gehiago, baino ez, mantentzen. Behiak ere berzalde batugu, eta deneta aiatzea hor gaude, bai. Behiakin, bueno, esneko behiak badakigu, denboralde urtu osoko izaten dela ez, pixka bat, hoen pintza lasaiago etxean ez. Bai, bueno, behin ardi gantzututa lasaiago. Behiena hor izaten da, baino libreago izaten da. Bai, ardi deiztea, gasenitea hori denak entzen duzu, nahiz eta orain kanpako jendea duena bisitetara eta erostera eta hori behar duzun zaindu, eta... Hori da, horabidean hor Kortariko bordan, baserrian, gasnatik hor duzu ere parean, ez egite sumatzen dagoen udaparte honetan turista asko biltzen dela, bisita guiatuak egiten dituzu edo pixka bat beraiekinan salmentan ari? Bai, bisita guiatu egiten dugu, ikusten dute bai behi eta artegiak, gero belaian egiten dugu zakorrakin esibizio txiki bat, eta gero gasnategia ikusten dute, prozesura erakutsiz, eta degustazio txiki batekin bukatzen dugu bisita. Eta egun hauetan hainbeste jende heldu da bisitatik. Aurre itzorduak ematen dituzu aurretikan edo zaila da ez bestela ez? Bai, deitu egiten dute eta guk egiten ditugu pixka eta agrupatu. Guk ere egunero ezin dugu, oin belarra eta komedi, pues egiten dugu pixka eta agrupatu eta dena batera bildu eta in. Gasna egitea gauza ona da, baina gero gasna horiek saldu behar dire eta pixko banatu behar da, eta horre ere, bueno, lana pilatzen da azkenen ez, lan asko da. Bai. Behar da, bueno, lehenbizko ardi itzi, bazkatu, gero gasnain, eta dena pilatzen da, baina gero ikusten duzunean saltzen dela ongi, pues animo ematen du. Gasna denboraldia hasi zen utelikan, poliki-poliki joaten zarete, ez? Hasieran, bueno, ez da denboraldi ardia edo hasiera ez da iguala, ez? Ez, hasiera, bueno, ez da litro kopuru handia, ardi tropeskat arditzen da, baina ez da ina handia. Gero hortxe pilatzen da, antxuek eta denak erditzen direlek, martxo, apirila hortxe pilatzen da dena. Hasieran hasten zate, ezagit, 2 egunetik behin daula, eta gero egunero, edo nola? Ez, hasieran hasten gara bi egunetan, eta gero ere segitzen dugu albada 2 egunetan, iten, bai. Tamaina aldetikan, ze tamainako gasnak egiten dituzue, Kortariko bordan? Kilo ingurukoa eta bertzea kilo eta 400 ingurukoa, hori biltzen dugu. Saltzeko orduan, biletetik berdin saltzen da, nahi izaten du batek erdila dendatan saltzeko eta pazibinak edo normalen osorikan? Oso saltzen da desente, baina kuinak eta erditan ere denda gehiena dendetan izaten dute kuinak eta erdiak. Errexago saltzen da eta hoi, bai. Gasna hona egiten duzuela garbi da, baina gero behar da pixu bat homogeneo edo estable mantendu kalitate hori. Hori lortzen ari zarete, ez? Bai, jaz izan zen lehenbizko kanpaina eta aurten nik uste berdindu dugu jazko aldean eixen nibelatuago izan da gasna, bai hasierati bukaerara eta hoire behar da albezain altuenean eta berdinenean kontu. Gauza asko hartu behar dire kontutan, ez? Azkenean gasna bat edo gazta bat atatzeko berdintxu, ona, gauza baldintza asko daude bertan, ez?
Bai, ahondiz. Hasi behar da bazkaun batetik, gero garbitasuna handi batekin lanin, eta esne hona bildu, eta esne hon batekin gero gaznatzea. Idiazabalen barruan zaudeterez, Idiazabal jatorri izendapenaren barruan, ez dakit, laguntzen du jatorri izendapen horren barruan egoteak? Bai, laguntzen du, dudik gabe. Batez ere, kanpora begira, kanpoko jendea heldu denean, eta hortan nabaritzen da gehien. Hemen inguruko bakite gazna bera dela, eta igual zaiote bateo bertzea, baina kanpoko jendean txakota, ferietara tagateko, bai, laguntzen du. Tarteka ibiltzen zaretez, gazta gazna lehiaketetan, horre ere, ez da erraza izaten, ez? Ez hor ibiltzen gara, saiatzen gara gehienetara gatea, baina tarteka zerbait atatzen da, eta suerten arabera izaten da. Aurten ere munduko gazta lehiaketa Donostinez izanen da, eta hor ere suposatzen dut, Idiazabal jatorri izendapeneko ordezkari bezala ere zuek joan ezatela, ez? Bai, Idiazabalen bitartez, eta gero Artzai Gaztak antolatzen duenez, gu Artzai Gaztako sozio garenez, han Omarko gara lanean, eta denei laguntzen, bai. Horten guri tokatzen zaigu bestetan kanpoan iten dutena itea. Normalean orduan elkarteak antolatzen du, Artzai Gazta elkarteak lehiaketa hori. Hoixe bai, Artzai Gazta elkartean bitartez iten da. Eta ez dakit, nola izanen da, badakizue pixka baina aurre ikusia duzue, asteburu bat izanen da, o nola den? Ez, abuztuen 15ean hasiko da, eta 18 arte izango da. Asteburuik ez dut uste harpatzen duenik. Eta hor izango dire lehiaketa ezberdinak, eta... Bai, lehiaketak, hitzaldiak, gero mundu guzitik etorko dire, bai, denda famatuek eta hola denentzako izango da aukera. Eta lehiaketarako gaztak noiz ematen dire, nola izaten da prozesu osoa, hasieratik apuntatzen zarenetik, nola eramaten dute? Kanpora eramateko hilabete bat lehenago hola, 15 bat egun behinpin eramaten dutuzte lehenago. Baina orain aurten ezakin nola ingo dugu, nola hemen bertan dago, pentsatzen dugu guk eramango ditugula, ara bertara. Ez dugula transportista batek hartu etxetik eta aratera emango, ez dakit. Ja, sailkatu duzu ez, eramatuzue gazta bat baino gehiago? Ez, normalki izaten dire lau bost gazta, segun zenba kategoriatan parte hartu nahi duzun. Eta zuek ja sailkapena pixu bat etxean ina duzu, badakizue ze gaznak eraman, edo nola erabakitzen da zeintzuk eraman da zeintzuk ez? Oraindik ez dugola aukera batin. Tentugu lote probatu etxean, da zein idutzen zaigun, oraindik azaro urrun baita, gaztare mendiga ordu arte aldatzen daunditz. Hori da, pixu bat behar du ja denbora bateko gazta izan ez, gutxinezko hilabete batzuk izan, da... Bai, ja bere fetxara, noiz den lehiaketa urbilduxa delaik. Zego bertzen da, hilabete pare bat bizpirukin aldatzen da, bai. Horrelaxe, Julen, badakigu lanpetuta zabiltzatela, uda parte honetan, utziko zaitugu lanean, eta ikusiko gara behar bada munduko lehiaketa horretan Donostia aldera ere hurbilduko gara, Xaloa Telebistatik, eta ongi disfrutatu pixu bat udaz ere, orain denboraldia bukatu duzuela, eta ondo izan, eskerrik asko. Bai, mire esker zuei. Oraingo honetan, Oronozera torri gara, kasko batera, eta hemen topatu du Jorge Oteiza Artzaia, bere hartaldaren zati batekin, eta konkretuki ikusiko zuen bezala ardiak, sasi ardiak dituzu Jorge ez, eta ezakit noiztikan hasi zinen sasi erdiekin lanean, eta zertaz erabaki hori? Bai, guai dela 5 bat urte hola, hasi nuken pixket, interesatzen otaz. Eta, beti danik hemen izen diren arraza bat du, baina, ja galtzeko zorien dagoen arraza bat. Eta, arrunte hemen baino igual gehien bat izentzuk bazen otik lehiza eta goizuet eta arantza eta bera aldian tola, baina, kusiz nola arraza bat bertakoa galtzeko zorien zagon, hangatik pixket
pues, pentsatu nien saiatzea, okin, ez galtzeko, eta, bueno, nire aportazio pixkeiteko. Latxakin ere ibili zara ez lanin, ez dakit manejorako sartu gabe kanpoko ezaugarrietan, ezaugarri fisikoetan, lanerakota ze baute diferentziarik edo antzeko dire? Ez, lanerako, bueno, zenbait gauzetako erresagotuk, umetzeko garaian eta ez dite problemik, normalean bildotza txikie sortzentuk eta gero arron biziek izatentuk, eta normalean edan ere berak edaten ziotek, eta latxa berri zen, pues, arek ja launtzek eixago behar dik, umetzeko, eta gero igual lagundure behar diok lemizko aldien esnia edaten hasteko tola. Eta latxaduk erresago manejo igual aizesago dominetzen du, otuk odol biziagokoak eta alderdi hortan latxaduk igual erresagokoa manejatzeko, baina bueno, bakotxak badik bere gauzola eta ez ainonak. Reproduzioa ez dakit, arekin iten duzun, edo inseminatuz, edo nola moldatzen zate? Ez, ariekin, eta arie, pues, bat baino gehiago bai, pues, jaber zeinek botzentuen nola sasiardi autentikoenak, eta, bueno, prueba batzuk egiteko, eta ari baino gehiago ibiltzen dio, normalean, eta, bueno, gero kusteko, zeinek botzentuen politenak, eta, hola, prueba batzuk egiten. Gero urtean zehar manejo aldetikan, denbora unitz egoten dire mendigin, edo nola antolatzen da? Bai, ardiklasio gehien batuk urte gehiena mendien egoteko edo urte guzie. Baizik, hemen nola bertze arigiek eta badauden mutur beltzak eta bertze latxa mutur gorrik ere baziaudek eta orduen nik itentiet belaietan kasinte, belaietan man arie. Eta ari hartzen dutelik orduen botatzen tiet kanpora, orai umetu arte, negue kanpon pastu ditek. Bestela bada arrisko ez, beste latxa arratzeko ari batek arrautzea ez, eta... Bai, haingatik umiak denak beren razako arititiztek, haingatik zenbaitzuk izaten tiztek arazoak umiak atxatzeko beren razakoak, mendire botzen ziztek eta anakpatzen tiztek beren aritek eta bertze arrazakoak ere bai. Eta, hola zaila du mantentzia edo goratzia. Josu Sarobe Ablaiteru ere hemen dugu, eta bueno, berarekin jarrituko du pixka bat, baina sasi ardi hauen ezaugarriak zeintzu diren aztertzen. Horrelaxe Josu, gaur sasi ardien inguruan solasean, Jorge Oteizan ardiak ditugu hemen bertan, eta jendeak jakin dezan, askok ikusi izanen dute, eta gehiagi ulertzen ez dutenak, esan izanen dute latxa direla, ez? Ez dakit ze ezaugarri dituen sasi ardiak edo nola bereizten alditugun? Hombre, latxatik heldu dela eta hasieran pensatzen zen hau latxaen variedade bezala zela eta herriki ja konsideratu da arraza aparte bezala. Konsideratzen zen ekotipo edo variedade bezala eta ja diferentziatu zen raza bezala uste dut 2008 urtean nola zerbait. Orduan da erdi bat, bertzea latxa baino pixka txipigua, sasikoa delako, beti mendien eta rustikoa delako. Arruntago edo prestatuago bikea, mendirako orduan berez, tamainako txiki gude, normalean 50 kilo inguru ibiliko dire, eta gero kusten dire, batzutan izaten altxuztea darra, kasuntan ez, belarri txipigua, planoak eta triangularrak, eta beti, animal beti atento gotenena bezala. Gero, kolorea hemen bertzetan, ez du beltzik izan behar, latxetan onartzen alda, hemen beltzik ez, onena kolore hau, marroi hau, eta gero, batez ere, hanka fin horiek. Orduan, mengo ezaugarrien principalena da burua hau bere belarri triangularra eta beti atento eta horizontalak egoten direna, kolore marroi argi hau, eta hanka fin horiek usten dion da, mendin ogi biltzeko, eta sasin artian, eta adaptatzen da aizobe bertze mendira bertze baino. Orduan hau berez, dire arras harinako batzutan kukuso bezalete dute salto, eta batez ere, erten duguna, raza hau, zona untan batez ere biltzen, zona untan Goizueta alde hortan, Gipuzkoan eta guain edatu da gehiago. Eta hemen kalkulatzen dugu, Nafarro aldean zain dira 21 hartzai barren daudenak, gero zenso bat Nafarroan 1000 ardikoa edola zerbait, eta dentara, Euskadikin batean, 2400 buru edo ailetuko izan direla. Identifikazio aldetik da, beste ardiekin jarraitzen den prozedura berdin egiten da, jartzen zaie krotala edo nola egiten da jarraipena?
Bai, identifikazioa azken obligatoria denean, eta hemen pues, asoziazionekoak asunten hemen intiaren bitartez identifikatzen dire ardiek, bakotxaia eraman bardu bere identifikazio individuala, ardietan bezala, eta hori sartzen txuzte, rekonzitzen txuzte, hori liburuen barnean. Gero subentzioak eta pues, kobratzeko, pensatzen dut izan direla subentzioia berriz. Ez konsanginade aldetikan, Jorge aipatu du, kontua izan behar dela ariekin, ez? Ez dakit populazio handia ez dara ez da oraindik ez, hartaldearena ez, eta hori pixko bat zaindu berra ez? Bai, hori hartalde guztietan behiratzen da, eta kasu honetan, variedade da, txiko, populazio txiko gara, kasu gehieman bar da, zen azkenin konsanginidea behala aietzen da, ja marrok segitean handitzen diretu eta bere kumetan astea, edozein hartaldean iten da, eta oinikan hogetan, zailago mantentzea diversidade hori bertzetan, normala da, adin batetik goiti, marroa kanpotik ekartzea. Erabakia hartzen dunak, Jorgeren kasuan bezala, sasiardiekin lan egitea, ez dakit, sentimentalismo puntu bat badulako zarraza honek, edo mendian gehiago nahi dulakoz mendian utzi ardiak, ze arrazoi dira printzipalenak? Pensatzen dut, sentimentalismo, produktibidaden aldetikan, bertzeak baino produktibidade gutio du, orduan, azteko inguruak, segun nola aprobetxatzen aldiren, eta gero bakotxa hartzai edo ganadero bakotxean bere bizi modua nola eramaten aldun hazienda, laguntzak horre dire, baina pensatzen du laguntza engatikan ez dela inen, zeren laguntzak pixka kubritzen du, baina oken produktibidadea bertzea baino bajoago da. Azkenin pensatzen dut, hartzaiak ingurun duna ikusten du, adaptatzen alden, oipetizun edo jakan edo bertzea arrazetan bezala, adaptatzen aldera ingurura, eta hartzen zuen, eta bere manejokin, baita ere kompatiblea delakoz, eta principalena, gustatzen zaiolakoz. Horrelaxe, ikusentzulek badakite, mendian dabiltzalikan edo belagai batean ikusita sasiardiak, zuk azaldutako zaugarri horiei kasu inez, bere iztuko dituzte, latxa arrazagatik, eta eskerrek eman zuri ere Josu eta jarraitzen dugu Jorgerekin, gero arte. Dale, gero arte. Horrelaxe, Jorge, ikusten dugu, bildotx, eski polita eskutan duzuna ez? Bai, hau dugu sortu den politenetako batuk, eta bildotxariko bat, eta bai, ageidok ze beharri txiki dauken, eta mutu xorrotxoit, hastio noi, erranden bezala koloriak ere dena uniformia dik, beso miak, eta, hau ageride, hau ongi balimeda ezin dela, ari gai polita ezin dela. Ez dakit, zuen artean, hartzai desberdinen artean, gero ariak salerosi edo trukatzeko behar izanen duzu ez? Bai, momentuen, hastioa erratu ez da, ni hasi berri nauk, eta honiken, ez naukola trukaketan eta hasi bai, nahi balimeduga itzinet eraman sasiardin asunto, behar dio gerentartean ongi konpondute, bate balimedauke ari beto ume politze botzentpena, gero berak ja bere umietan hastekin, saiatu bardik, beste hartzai batei, hortan dagoen hartzai batei saltzen, eta, hola beharko jo konpondu. Denen artean jabe gaitzina atatzen dugun pixketa erresago. Zure kasuan hartalderi zeetekin, zer rendimentu ateratzen duzu, ikusten dugu bildotxak badituzula, saltzen dituzu? Etekine, pixko goitibiti, aragiko saltzen dire bildotxak, gero bakarren bat horretza ariteko ere bai, horiek pixket garesti xao. Baina, etekine, behartzek guztetut, gero hoi, hastxon ertentzutko bezala sentimentalki pixket behar duko hola sentitu, beste gauzetzuten gastatzen tizte batzu diruek, eta gukunten gastatzen tio dugun pixerrak. Eta, benpin, geho laguntze pixketzuk ere badire, eta esperantza itzinet segitikotela naiz gutixago ematen, eta, guztetu gehien bat. Bildotxaren kasuan, erako izan ezkero, latxa arrazaren bildotxarekin konparatu ezkero, desberdintasunik sumatzen da jateko orduan, edo? Bai, hor dauketen desberdintasun edo, kilo berdineko bildotxa latxa izen, edo sasiardina izen, aragi gehiago izatendik sasiardiek, gezurrek nolatuzten miaokoak, orduen aragi gehiago izatendik, kanalian aragi gehiago matendik ezurre mia duelakotz, ezur gutiago duelakotz. Kilo berdinekoak beti sasiardien bildotxak aragi gehiago izatendik. Horrelaxe eskerrik asko Jorge, eta izanen dugu berriz ere elkarren berri ondo izan. Bai, nahi zuen arte, bai, zuei esko mila.
Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.